Goizeko 8ak Oiartzungo Haurtzaro ikastolan. Zerga, tasa eta bestelako kontzeptuen artean hasi dute eguna 15 urteko gazte hauek. Arrotza irudi zitekena gero eta gertuko gagoa zaie. Gaur egun Valentino Rosiri 112 milioi euro erreklamatzezkiote. Taldeka banatuta bakoitzak iruzur fiskalaren kasu erreal bat aztertu du. Eta errealitateak askorako ematen du. Telebistan dakusten kasu ezberdinak eta... Da 1000 milioi eurotik gorako iruzurra. Inbertsioetan iruzurra egitea egotzi die. Leo Messiren 21 hilabeteko kartzela zigorra. Imanol Arias aktoreak 2 milioi eta 1 mila euroko iruzur fiskala egin. Kapitali esen, paradisu fiskalen eta iruzurren albisteak egunero ikusten dituzte gazteek. Eta ikasgai honekin horiek guztiak ulertzen alegitzen dira. Hasieran kontzeptuk entzuten zenitun, minorgitan letzen ditun ulertzen toain, pixkanaka jungalantzen. Zerbitzu publikoaren ikuspuntu orokorra bereganatzen dute. Pertsona kritikoak eta balore etiko batzuekin. Alde handia dago azken PISA txostenaren ondorioekin. Alegia, Espainiako estatuko gazteek finantza kontuetan kale egiten dutela. Iruzur fiskal hau egin duten pertsonak edo erakundek ez dutela zaku hori betetzen. Aldi berean zergak ez ordaintzearen ondorioei garrantzia eman nahi diete. Ze ondorio ditun beraientzako ere edo gure etxetaraino iritsi daitezkela diru galera horren ondorioak. Gipuzkoako 30 ikastetxetan zergen ezagutza irakasten da. Aldundiak jarri zuen martxan egitasmo hau 2014 urtean, iruzurraren aurkako borrokaren barnean. Txikitatik benetan balore horiek ikusten, ulertzen eta ulertzen baita ere ze eragin daukeben gero gure ongizate maila babesten duten zerbitzu horiek finantziatzen. Modu honetan, etorkizunean iruzurrik ez egoteko hazia ereiten ari dira ikasgeletan.